Kaixo, bueno, bideo honetan urrengo limitea batziko du. Isa infinitura doanean, mendaukagu isa bat, mendaukagu isa karratu gehi, isa behar zazpi erro kubiko, eta guztia usatuta, satita, satituta parkatu, isarekin. Bueno, hau ebatzi behar dugu. Lehenik eta behin, joango garen egiten da, infinitua joango gara sartzen ikusteko, ze motatako itxura, oza, ze itxura izango duen gure limiteak. Lehenik eta behin, isa, oza, infinitua sartzerakoan, hori izango dugu infinito bat, ezta? Vale. Gero isa karratu, badakigu izango dela beste infinito bat. Minus. Es justo isa bersazpi zati iru justo horreko bideoan asaltzen dut zer gaiti, baina arginean da infinito bersazpi, erro kubiko, infinitoaren edo zein erro infinitoa denez, hau izango da, minus infinito. Eta hemen daukagu isa berri infinito. Beraz daukagu pizkat, bueno, kora pilotzua. Joango gara, gutxinaka egiten. Eltzeko, ba, indeterminazio ezberdina ditugu. Lehenik eta behin hasiko gara aztertzen, hemen daukagun indeterminazioa dela, infinito menos infinito bezalako indeterminazioa. Ikusten dugunez, ezta? Askotan indeterminazioak nahaztatu egiten dira, baina suposatzen da, ja aurretik ikusita dauzkazuela edo ikusi aldituzuela infinito zati infinito bezalako indeterminazioa ebasteko bideo guztiak dauzkazuela igota, eta beraz, orain, horre, modu horretako indeterminazioa altzerako, ama, bueno, ja, aurreko bideotatik, ja, jakin barko zenuke ete zelan eltzen garen. Bueno, lehenik eta behin, ebatzi behar dugu mota honetetako indeterminazioa. Azkenean, udaukagu, bueno, parkatu, erratu naiz, eta ziurrenik baten bat enteratuko dela, eta egongo da, zengo du mila begietan. Hemen gehi bat daukagu, beraz, hau ez da indeterminazio bat, beraz, hau da, infinito gehi infinito. Honek ematen digu, infinito minus infinito zati infinito bezalako indeterminazioa, ez raitik. Infinito gehi infinito, infinito delako. Hori ez da inogoko indeterminaziorik. Lehen akatza. Vale, perfecto. Infinito minus infinito zati infinito. Orduan bai eltzen garela lehenengo indeterminazioa dela infinito zati infinito bezalako bat. Ari nintzen esaten. Aurreko bideotan ja salduta daukagu mota honetako indeterminazioak zelan ebasten diren. Azkenean begiratu behar duzue bai goiko partean eta bebeko partean zein den orden altuago daukan gaia eta gero haien artean konparatu eta hori ikusteko ba bueno jarri dizuet arineketan hemen daukazu zelan egiten den baina ez gara gehiegi zentratuko horretan ikusten baldin bazuen limite hau bueno hemen lehenik eta behin isa bersazpi antolatu dut pixkat ba aurrengo propietatea erabiliz ez dut azalduko baina aurrengo propietatea erabiliz isa horrela geratzen da dirazita isa bersazpi zati iru beste guztia berdin eta hemen konparatzen ditut isa karratu eta isa bersazpi zati iru eta ni badakit isa bersazpi zati iru zazpi zati iru dela bi baino handiagoa hori probatu alduzu eta aurreko bideo batean justo egin daukat beraz gaio orden altuagoko gaia izango da bigarren hau. Beraz, konparatu behar dut handienagoikoa behan dagoen handienarekin kasuretan bakarra denez isa izango dela, ezta? Eta bi hauek konparatzen baldin baditut, gogoratu isak ez baldin badauka berretzailerik horrek esan nahi duela bat daukala, zazpi zati iru, bi baino handiago baldin bazen zazpi zati iru izango da bat baino handiago bai ala bai, eta izatez handiagoa da. Beraz, goiko partea denez behekoa baino handiagoa, horrelako limitetan beti bigeratu behar zen duten zine daukan orden altuagoa. Goikoa baldin bada emaitza da infinitoa, behekoa baldin bada emaitza da zero, eta berdinak baldin badaukate kalkulo egin behar dira eta normalean zenbaki bat ateratzen da. Kasu honetan denez goikoa, ikusten dugu limite honek infinitora eramaten gaituela. Eta zergatik esaten dut hau? Ba, orain, jarraitzen dugu gure limitarekin, eta kasu honetan ja, dakidanez, hau kalkuluak eginda, joango dela infinitora, ja orain bai eltzen naiz infinito minus infinito bezalako indeterminazio batera. Bale, beraz, heldu gara, jarriko dut hemen txukutxukun, argi izateko infinito minus infinito, eta hori da indeterminazio bat. Orain zelan ebatziko dugu indeterminazio hori. Bada, antzerako, aurreko bideoan komentatzen genukan kauso horrezak isa berrez dakizen bat, ken isa berrez dakizen bat. Hemen egin behar duguna da, ikusi, ba, haber zelan saltzen, azaltzen zen, lehenik eta bain, hemen daukagu termino bat, eta hemen beste termino bat. Ikusi behar dut, hemengo infinitoa, beste infinitoa baino handiagoa den. Infinitoa konparatzeko isa bezalakoa ditugunean, bakarrik begiratu behar duguna dira berretzaileak, bale? Berretzaileak. Eta normalean, asko ditugunean batzen, inporta zaiguna da berretzaile altuena, edo indar gehien daukana, bale? Zeintzuk izan daitezke akatzak edo, ni badak lehenengo infinitoa, azken nire daukat, infinito, minus infinito, eta jakin behar dut, hau edo hau den handiagoa.
kasu honetan, lehenengo infinituaren ordena izango da bat, vale? Bat. Eta bideratu behar dut infinito honena zein den. Vale. Egin dezakedan lehenengo akatsa, esatea, vale, infinito honen ordena da bi. Izatez, geratu behar naiz beti, handienarekin, eta ikusi dugunez, zazpi zatiru da bi baino handiago. Eta zan genezake, ah, bale, bamengo infinitoa izango zen zazpi zatiru. Baina kontuz, guzti hau ari da zatitzen izarekin. Beraz, geratu behar naiz goiko handienarekin, baina zatitu behar diot honek daukan bat hau. Beraz, hartzen baldin badut handiena, zazpi zatiru, zatitu behar dut iza zatizarekin, zer zari duenek. Hemen daukadan infinitorik handiena eta hemen kontuan izan behar duena izango dela. Zazpi zati iru, iza ber zazpi zati iru, zati iza ber bat. Hori azkenean, erabiltzen baldin bauzue, hau, izango da, iza ber zazpi zati iru, ken bat, hori da, iza ber zazpi zati iru, ken iru, zati iru, izateko biak izan datzaile berdina, zazpi ken iru da lau, iza ber lau zati iru. Vale? Beraz, infinito honen ordena esan dugu bat dela, eta emetik lortu dezakegun infinitorik handiena kombinazio guztiak hartuta, azkenan izango da, goiko handiena hartu, zati, hemengo handiena, eta emango digu emaitza, lau, zatiru. Figa zaitezte, akatz nabarienak izaten dira geratzea bakarri goiko partearekin, baina zatik eta baldin badago azkenan infinito zati infinito bat egonda hor, eta honek egiten du eragina goikoan, ezin dezakegu esan, bale, honen ordena izango da zazpi zatiru, ezin dezakegu hori esan. Bale, eta orain, azkenan zazpi zatiru honi hemengoak unitate bat kentzen diolako berretzaietan propietate hau erabiliz, berretzaileak daukaten propietate hau erabiliz. Bueno, orduan, konparatzen ditut, bat eta lau zati iru, bat baitare idatzi dezaket iru zati iru bezala, eta iru denez, lau baino txikiagoa, orain baina ondorioztatu dezaket, hau dela hau baino handiagoa. Beraz, ondorioztatu dezaket, bi infinitoen artean indar gehien daukana dela bigarrena. Beraz, kalkulatzen dudanean limitea, limite, iza, infinitora doanean, isa, ken isa karratu gehi erro kubiko, isa berzazpi zati isa, hau kalkulatzerakoan, nik badakit bigarren infinitu hau izango dela besta, baina handiago beraz limita joango da minus infinitora, eta hori izango da limite honen emaitza. Bale, orain, bizkor, azalduko izuet, jartzen baldin badiogu beste limite hau, bale, da horrekoaren osantzerakoa, baina orain, bale, trukatu dut hemen genukana, bale. Egiterakoan kalkulak, honek emango dit infinitua, honek infinitua, eta honek baitare infinitua. Hemen daukat berriz ere infinito zati infinitu bezalako indeterminazioa. Hemen ebatzi dizuet, kasu horretan zelan geratuko zen, a ber, hemen ondik usteko, bale? Ebatzi dizuet, kasu honetan, behekoak daukanez berretzaile altuagoa, lehen esan dizuet, izan daitekela behekoak baldin badauka berretzaile altuagoa geratuna izan dienarekin, izan zazpi zati irurekin, bien artean handiagoa delako, konparatzen dudanean, badakit behekoa izango dela handiagoa, beraz, limite hau zerora joango da. Beraz, naiz eta irudi, aurreko kasuan genukan infinitoken, infinito zati infinito, eta bihurtu zaigu indeterminazio batean, eta batzi behar izan dugu. Kasu honetan asko zerrezago izango da, zergaitik, daukadarako infinito menos infinito zati infinito, ondo da. Eta txiko izu hemen. Infinito minus infinito zati infinito. Baina orain, indeterminazio hau ebasterakoan, ni badakit honen limitea dela 0. Beraz, geratzen zaigun limitea izango da infinito menos 0. Eta hori nahiko argi dago infinito menos 0 izango dela plus infinito. Beraz, ebatzi ditugu bi funtzio ezberdin, lehenengo funtzioaren limitea izan da minus infinito, eta gure bigarren funtzio honen limitea, honena, izan da plus infinito.